Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu. Kastola honetan, nire gurasoak erdaldunak ziren biak, baina argi zeukaten, euren seme-alabak euskaldunak izan behar ginela. Zean, euskaraz egiten dugu, baina nire senarra zein hiru seme-alabak euskaldunak garelako. Hoi bizi izateko konpromesua hartuko dut. Eta ez dut uste errez izango denik, esan dudan moduan etxean eta kalean errez ikusten dut, baina nire lana dela eta kostatuko zait, baina uste dut behar den bultzada egiteko zaiatuko garela. Lotza hori kentzeko eta konpromesu apurtxu bat gehiago hartzen lagunduko gaituela asko. Eta gero batez be jendea ezagutzeko, jakiteko nor dan euskalduna eta nogaz euskara egiteko aukera dekozun. Askotan, erderara jotzen duzu, ez dakizelako bestea euskalduna dalako. Ikastola batean gaudela eta ona bidaltzen baldin baditugu gure seme-alabak, konpromesu bat deukagulako gure hizkuntzarekin. Denok aldegun neurrian parte hartu behar dugula eta euskara bultzatu behar dugula. Ematen duena baino errazagoa da. Nik ahoa bizi euskaraz egingo dut. Bale, nik belarriak prest. Probatuko dugu Euskal Herria osoan? Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu.